Zerbait jauzi da hor barruan, esan zuen arduradunak ezkerreko gelan. Gregor imaginatzen saiatu zen berari bezalako zerbait ezin ote zitzaion noizbaitz gertatu arduradunari. Onartu beharra zegoen, posible zela. Baina galderaren erantzun gordin moduan eman zituen arduradunak pausu batzuk alboko gelan, bere txarolezko zapatekin intziri eginez. Eskuineko gelatik susurlatu zuen arrebak Gregor jakinaren gainean jartzeko. Gregor, arduraduna hemen da. Badakit, esan zuen Gregorrek berekiko, baina arrebak entzuteko adina ozen ausartu gabe. Gregor, esan zuen aitak ezkerreko gelatik, arduraduna hemen da. Goizeko trena zergatik ez duzun hartu galdezka. Ez dakigu, zer esan behar diogun? Dena dela zurekin hitz egin nahi du. Mesedez, ireki atea. Gelako narraskeria barkatuko du eta. Egun on, Samsa jauna, hotz egin zuen arduradunak amultzuki. Ondo ezik dago, esan zion amak arduradunari aitak ate ondoan hizketan jarraitzen zuen bitartean. Ez dago ongi, sinetxidazu arduradun jauna. Nola utz egingo du bada Gregorrek trena? Lana besterik ez dauka buruan, erdia sarrenauka, inoiz ez delako gauez irteten. 8 egun darama hirian, baina etxean geratzen da gauero. Gurekin mailan eseri eta egunkaria irakurtzen aritzen da, edo bidaien ordutegiak ikasten.